Pam! Bueno. Vale. Espero dut gorde izana, ze bestela. Bestela jai dugu. Beyond the Ruins. Vale. No. Not for you. Rekuperatu nago. Vale, jun beharra neukan. Beste alde, oza, eskubira dagoen zera da. Eskubira dagoen domora. Dome. Crackpots. Death Peak, ez dugune. Kontuz robotekin. Protodome. Garuntzagoaz. Bai, oza, horrendik ez diozu esan. Nortzera. Eskerrik asko. Eskerrik basko. Aupa ekaitza. Zelan? Bai, egia esan gustatu zait. Eta oraintxe bertan hartu dut berriz. Ea noraino iristen aizen. Gustatuko litzak ordu pare bat ematia. A ber. Zelan. Zuek zer moduz? Ekualtza ikusi dut induela zeo zer. Baina ezin izan dut sartu. Uste dut. No. Koste naiz. Laboratorio 32. Unek ez dakit noran araman. Hau da, atzera vuelta. Twitch videos 2 ordu, 45 minutu, 56. Hori zer da egin duzuna. Beratuko dugu beranduxio. Ez dakit jun nahi deten. Honek eramaten hau beruntza. Eta honek eramaten hau eskubira. Da prinsipioz eskubira jun nahi dut, ez? Baina beruntza badago zerbait. Justo denborakin ikusteko interesgarriena. Zene duzu justo denborakin ikusteko hau interesgarriena dena. Sir Crowley. Nondik datozen, hauek. Uretan jo ditzazket. Azkarrako. Denbora markarekin partekatu duzuna. Denborarekin ikusten. Horregatik agertzen da 2 ordu 44 eta 56 segundu. Ikusi kar martxan. Eta karrekin itzuli zera. Zertan zabiltza orain? Hobetzen zer harrapatzen duen edo hitz egiteko gaitasuna edo zerbait? Osea, zerbait konkretuarekin esan nahi dut. Principios. Twitchek mezuako zen irakurtzen ditu. Bai, hori azkenean esango dut. Ilargik asko erabiltzen duen hori da, ez? Programa bera da, edo... Zubi bat zegoela esate dute. Eta guazen. Zuk kutxetik egin duzun bat. Bale, ez da kar bera, baizik eta zuk sortu duzu berri bat, que guai.
zaie toki askori gustatzen. Zerbaitegatik izango da. Last page of the day. Ingenieritza eskolan garatutako text-to-speech sistema batekin egin nuen. Eta garai hartan egin zenun eta hobetzen ari zera, edo orain hartu duzun proiektua da. Vale, Fishman, tritoiak. Tritoiak eraso egiten dute, soinu egiten badugu. Eta ez ditut. Gump, Scrapped, segurazki robotak dira. Igual, esan ez tritoiekin ez dutela borrokatu nahi. Mira katutxo. Soinu egin detelako. Slash eta etxera. Beste egun egin nuen sistema basikoa eta gaur tutxegin konektatu dut ze ona. Hau pestainu... Zue bai benetako informatikariak. Zeran estainu, nola dijua. Tritoiek erasotzen dute, okerrena azkar erasotzen dutela, orduan beti hain naiz jaten kolpeak. Aupa bate tijera... Karo, soinu egiten badut itutzen dire. Deme, eres un pakete. Aupatasio, fantasio... Nola dijua. Slash horrek biei jotzen diete? Aukera daukat biei jotzeko? Baize ona. 98 justo. Ez tirori beste aldera joan bartzun. Xaladismo, horrela deitzen diot genero honi. Ura hau ez dago gatzatua. Urbilago lako ere jodi zaioket. Hain xaladismoa. Ezakit jo nahi ditudan, edo ez... Adibidez, nola egingo du... Nola egingo du soinua... Karo, gazta hartzen badut, kaka ingo dut. Ez que gaztak nola ingo du soinua. Gazta hartzen badut, zergatik egin behar du soinua eta tritoiak agertu. Vale. Zapaldu dudanean egin du soinua, ez hartzen saiatu nahi zenean. Dena den entrenatu nahi dut. Oda, hauekin borrokatu nahi dut. Gaztatak kaka, noski.
harrapatzen biak. Xaladismo del bueno. Tasio horpegi hori zuzera? Ni hemen slash erabiltzen kronorekin eta eraso dezaket normal. Pentsatzen ez zela iristen ez dakit zergatik. Ai, amatxo maitia. Menuak erabiltzen dituzun bitartean denbora aurrera da, bai. Don ibili behar da pixka azka. Gordetzeko toki bat. Ez. Engainatu garete. A ber, orain segurazki Firewheel ezin dut erabili, oraindik. Orain bai. Ez dituzten, eta slasher ez dituzten. Bai, kurioso dago, hasieran emate izu aukera hori desaktibatzeko, bine esan dut. Horrela baldin bada jokua diseinatu... Jokua horrela diseinatu baldin badute, aurrera. Oso kuriosoa. Gerora badakit badela beste joku desente sistema bera erabiltzen dutenak. Aurrera atera zirenak, noski. Abila naizen borroka mota hontan. Bueno, pixkat pentsatzen, eta logikarekin orain arte ez dago ezer oso zailik. Eta, bueno, menuetan nahiko askartxo nabil. Baita egia esan probak egiteko txikiak erabiltzen ditut. Bosetan juten naiz dena gastatzera. Orain arte ez dago oso borroka zailik. Berez, pertsonaiak ezin dire mugitu. Ez dakit zer dagoen. Hau nora dijoa, handek ez zuzentzurik. Pertsonaiak ezin dira mugitu eta menuen inguruan mugitzen zera. Hemen ere. Go around back and press the switch. Beste aldetik joan beharra daukadala. Ze rikeria. Mira. Gauza behartzen zaitula, hautatzera abilezia ezberdinak, pues azkar. Ez dire iristen, hori sakatu behar dut. And you call user a frog. Norbait dator. Eta hasiera da, ez? Rage Band. Rage Band. 150 counter attack. Hori nahi dut? Pues bai ez, honek bastante kantzen dula. Hau mantenduko dut. Bizitza materiatelako. Eta ribbon honek zer egiten du? Hit. Igotzen du, honek estamina.
Trit. Hiruaki iritsi dira. Jajaja, jejeje, jujuju. ¿Eh? Ostras, txo. Batera utzi nau. Imagino konborrek beti batera uzten zaitula. Sí, hombre. Joko jolastu dara uste du, baina ez dakit, bino... Santzen nula, maitu. Horrek imaginatzen dut beti batera utziko duela, ez? Bai, beti batera utzen du horrek. Hori, grazia dago identifikatu behar duzula segituan, ez duzu denborarik, ez duzu denbora handirik identifikatzeko ze gertatzen ari den, izan behar zara pixkat azkarra hor. Neri kostatu zait pixkat, baina tira. Hendi gora, baina hori ez dugu nahi. Bolt Sword. Eta hau boteretsuagoa da. Hau ere piztuko dugu. Eta honek eramaten hau bestaldera, ez? Besterik gabe bueltan itzuli nahi badut, imaginatzen dut. Osa, zuk uste duzu ekaitza onaino ere iritsi zedala. Zekeroz eta aurrera juten nahi zen, jarraitzuzu esaten, oh, no, hau ikusi dut, dino. Hau zer da? Keeper's Dome. Hau izango da Death Mountain o Death Peak edo hori. Hau ikusi dela uste dut. Igual ikusi duzu YouTubeen gameplay bat eta... Hona sartuko gara, a ver. Pizten bateria bajoa, ez dut uste YouTube ikusi dudanik. A ver, hauek. Lagunak edo etxaiak. Old man. Xala, ez xala. Zure falta sumatu dut. Ez. Ez igo Death Peak. Entzera oso urrutira iritsiko. Eta... beraiek erakutsiko dizuten hori, bale? Ocean Palace and Blackbird, ez ditugu ikusi. Hau zer da?
zure azken programa, ekaitza zure azken programaren bilari da. Lan egitera. Berdin jarraitzen dugu. Berdina esango didazu. Hemen aukera dut. A ver. Ezin du beste inora junaz. Hemen aukera dut Death Pickera juteko edo saiatzeko laborategira juten. Esaten didate Death Pickera ez juteko, ez dakit. Gehiagizkoa dela. Eta ez daukat non gorde. Bai, uste dut kanpoan gorde dezakedala, ez? Bai, non gorde dezaket, orduan sartuko naiz. Eta berze kontatze duten. Oso poliki mugitzen dira. Bale, ez dit sartzen usten sikiera. Atzera, eta beste aurreko, no esango dut. Mendikona. Badago beste dome bat. Dome ekaitza, false friend, domo. Tonic. Izan ere, kronok igual tonikotxo bat beharko du. Domo da, orain bai. False friends, guzti horiek. Ether. Holaxe. Neko gauza berria baita. Hori da sekretua. Anglizismoak, domo hitza dometikalkoa da. Ojo, zer dago? Hau da igual esan zidaten... Vale. Esan zidaten motoa, ezakit zer. The Man. The Man. Me hace chula Inés. Zuek Johnny deitu nazakezu. Karrera badago, Michael Jackson. Johnny Jackson. Jetbike. Ez daukat ideiarik ere. Gas is on autos, or there's only one speed. Fast. Neskubi esker eta B azkarrago juteko. 3. Vale, let's go with the flow. Ostra. F0. Aupa norbait. Nik irabazi dut? Turbo bakarra erabili dut, txo. Speedruna egiteko aholkuri behar de Mauler, oraingoz ez. Lehenengo ikasi behar du jokoa, gero datuzte speedrunak. Zer moduz norbait.
Lehenengo gainera ikasi behar dituzu, bosgarrenetik aurrera egiten dituzten gauza arraroak. Ez heterosekzioa bakarri dakit. Baina hori ikasi behar duzu oraindik. Lehenengotik bosgarrenera egiten dituzten trik horiek ikasi behar dituzu. Eta gero nire irakatsi, noski. Lehen hezkuntzako etxeko lanak egiten. Nani? You can challenge me anytime. We'll read the way. The wind, babe. Oso ondo. Baina orain... Ona. Vale, gustatzen zait ez dela leno bezala ez dakizen bat roboten aurka jola... Bira Empire State, hemen dago. Ez dakizen bat 1000 roboten aurka eta ezberdina dira toki guztiak. Factory eta hau da jun barru dudan tokia. Igual logikoagoa da ona etortzea oraintxe bertan protodomera. Norbaitik idatzen erakutsi eta zu irabazlea lehen saiakena ez du ezerronik esaten zutaz. Nitaz edo norbaitetaz. Ze, bai zera. El raso? Bueno, hauei uste dut eraso normala, Ez dute inbeste kentzen. Nola aldentzen diren. Just die, potato. Gustatzen Marlek nola... Ez ditutzi. Hala, etxera txibiribirin gongon. Mira, hor dago... Kunterra. Horra agertu da Kunterra. Lehen ere beste bat egin du. Ostra, 150 Kunterra egiteko ez dago gaizki, gainera kronok asko kentzen du. Enertron. Bai, rekuperatzen dira pixkat. Baina goze gera oraindik. You are still hungry. Hungriakoa zara oraindik. Eta hau? Marle ez liatu. Zer da hau? Oso gaizki dago. Robot humanoidea. Zaizera. Ze animazio da hori. Konpondu dezake. Eraso gaitzake. Ez bino, konponduko dugu maitasunaren boterearekin. Ostra, filosofia. Urrengo... Kaitza, zure urrengo podcast horretan sartu hau. Humans make them that way. Bain, eska, lan egin. But you're still hungry, oso horra da, The door won't budge. Bateria pixkat. Tin. Hau da, benetako Michael Jackson. Errota. Good morning. Good morning. Krono.
Madame Luca fix me. That would be rude. Zer sartu diozu. Zein da zure izena? My serial number it's RCCY. Beste izen bat eman behar diogu. Robo. Lapurreta. Horrekin gelditzen zera ez ditut aldatuko. Robo. That's perfect, banekin. Robo. Data storage complete. Zer dauka? SSD edo HDD edo MB? Zeratik ez dago pertsonarik hemen. Hemen jendea zegoen. Noiztik zaude itzalita. Milagarren urtetik gatoz. Harriz dome. Ezin dugu sartu. Banekien gero aruntza jun behar genuela. Zen majoa errobota hau. Ea adimen artifiziala majoa den hemendik aurrera. Luka utziko dut. Gutxiago kenduko dut. Marlek fuertego jotzen du, edo arma hobea daukat Marlerekin Luka utziko dut. A ber ze mailatan dagoen robo. Lapurreta. 10. Igual ze jartzen du gutxienekoaren mailan edo lako zerbait, ez? Indarra 21, estamina 28. Ona, aguantatzen du. Eta badut konborik honekin. Tek. Honekin. Ez du ezer. Kure bim! Roketo pantxi. Vale, baditu goz. Despidatu nahi eta kide bat galdu duzu. Ez kide bat egin dut. Kide berri bat egin dut. Robota. Ez dut beste galdu. Utzi dut horratzean. Rato bat. Aur, etorri gera ona, hemen dago zera. Atzean utzi duan atea irekitzeko gakoa. Mino, ate irekitzeko behar du robota. Hau da, gakoa aktibatzeko, dena delakoa aktibatzeko robota behar dut. Eta norbait gelditu behar da, atzean atea irekitzeko une hortan. Horregatik. Hello. Hau zer da? 0 bat 0. Tikiti tikiti. Zer da hori? Ácido. Vale, honek magia behar du. Es. Pues ha sido muy fácil. Dual Tech Aura Beam. Probatuko dugu gero. Hau ere robotak dira, ezta? Debugger. Aura Whirl. Aura Beam.
Gaura bin zer egiten du? Rekuperatu? Gero behiratu dut bim hori ze bim den, ze ustu dela kure bim. 174, what the fuck? Zenbat kendu du horrek? Zer galdu duzu? Ba... Lukak robota hau salbatu du eta robotak esan digu hemen daukazuten atea irekin nahi baduzue, ni jun behar dut ona, hemen justo domearen gainean dagoen enpresa esan behar nun, factory ontara, fabrika ontara, baina norbait gelditu behar da atzean, hau da zu gelditu behar zera atzean, atea irekitzeko nik energia ematen dio danean ateari. Orduan Luka utzi dut atzean, pentsatuta hobe izango zela, baina ikusi dut robotonek ere esango dut sendatu egiten duela. A ber, kupelauz, Robin Bow. Robin of Locksley Bow. Lode. Ekaitzaren azkeneko iruzkinak eragiten dit jakin mina. Me quiere sonar zati hau. Horrek? Edo jajajak. Jajajak, besterik gabe. Oi, ama. Etorri dela Acid izeneko etxai bat. Eta ni pentsatzen nula eraso egin diot eraso fisikoekin eta kendentzen dion super gutxi. Baina azkenean hil dut serie batean eta esan dut azido fazil, besterik gabe. Hau parrekisa, berandu irakurri zenun, bai, Borderlandsen ari zinenean, ba, lasai mutel, ni pasan nintzen agur esatera, ze, ba, ohera jun barra neukan. Ez dute zer egin, ez dut kontrolatu. Norbait azio baten kontra burrukatu ostean esan du azio muy fácil. Oski. A ber. Rocket Ororu. Probatuko gu. Ostra, ze ona. Denak erasotu ditu, vamo. Ene bada. Pin, pan... Kun esan behar nun, bino ez, hori ez du dakatu. Protoiru. Pin. 98. Zahiltzen. What is happening here? Truku trakata. Hiru touch point. Marle, maia zigotzen da. Reki, nortzu zerate Borderlandsera jolasten? Lasto txapel dago? Iruditu zitzaidan? O estoy inventando? Rocket Ororu. Ez, hau txagatik iruditu zitzaidan, bino ez da bere izkera. Hiru zerate, ez? Borderlanden. Ze ongi etorri zaidan hori, gainera goian egin dut zikloia.
lehengusuekin. Ondo. Ni jolastu nun lehenengora Xboxean, 360an, 316. Eta gustatu zitzaidan, egia da jolastu nitula DLC guztia bata ez den atzetik eta bakarrik, orduan inzitzaidan pixkat pesau. Amaieran, Gero amaieran. Bino segurazki jendeakin jolasteko guai egongo dela. Bai egia da, nik olako jokutan faltan edukitzetela... Bugardo. Faltan dakatela batzutan, ohituanago lasto txapelen lengus. Ze pena hor galdu dut. Buruan ematen diozu bateri eta ez akatzea. Osa, tipo Counter-Strike. Badakit batzuk kritiko egite dutela, niri hori gustan zaizki, tipo sniper eta horrela. Eta buruan ematen diozu edo toki konkreto ematen diozu eta dituzu kritikazo bat, hori egin dut. 3 astetan bat iten nire nahi ba ez dute badakizue. Haupa ate. Atope Genshinekin, hor jarraitzezu, poste naiz. Oin pertsonai berriak atera da Genshinen, ez? Hori galdu dut ez. Bueno. Ni denen aurka borrokatuko dut. Rocket Roru. Provoke da bakarrik Marlerentzat, hori da pena. Nuke provoke, bino robotari. Zemat ordura makizu Genshinen ate, bai hori jakinen dugu. Entakada máxima, de maximum entaka egitu. Deituko zaituzte Genshineko promoak egiteko zerbait, ez? Slashes, Cyclone. Last of Borderlands 3 animatuko da. Ostra, Borderlands 3 existitzen dela. Eta hori ordenagailuan dago? Bai, ez? Oh! Emboscade. Buah, txabal. Zemak entzen duen bi kritikoak. Rocket Punchi. Laser Spin. Oh my god. Laser Spin edo Disco Spin. Biderrek eta bi eta 3 pasatu ditugu. Eta zer moduz dauzten, nahi lehenengo guztu zitzaidan. Pasanun dena, bakarrik. Kenduta badago amaierako bat kraumerak zeolako zerbait, ezin dela jolastu bakarrik. Eta lehenengo zein bar duzu jokua plusen jolastu, edo behin baino gehiagotan pasatu. To use the crane, any 2 of these letters after the beep. Enter any 2 of these letters after the beep. A, B, X, Y. Pantalla dividida. Pantalla dividida. Pantalla compartida. Ni. Tin. Biak batera eman bartzaia. A, B, X, Y. Hori ez zaio gustatu. Hori ez zaio gustatu.
hori eretzaio gustatu. Bermintide bira programa berezi egingo dugu. No? Hori ez dut ezagutzen. Hori da Warhammerrena? Warhammer 40.000. Ez dituzten kombinazio gehiago egiten. Uste dut azken kombinazioa gelditzen zait. Berriz atzera itzuli da. Laser spin, rocket, aura beam. Baina aura sendatzen du, así que... Final Fantasy dena, vale. Marleia erdi hilda dago, Eta hori da gratis? Discostu. Boom! Apunterra izan da gainera. Eta etxera. Ui, ze ona. Ze ondo horri jarri izan apunterra. Hori bai. Eter. Igual beste bat. Eta... Antonio guztiak xautzen. Hemendik orduan pasan neike. Ona. Bolt Suerdo. Hori badaukat. Xavi, Translation, Xavi. Ze Xavi. Nor da Xavi. Apuntatuko dut, ez bada. Xavier Ixataldekoa. Xavi. Coño, Xavi. Ixa A-B-Y-koa. Ojo. Xavi. Ixa A-B-Y-koa. Osa, nere botoiak. Xavi. Ixa A-B-Y. Eta, hemen berriro ematen badiot. Xavi. Ya tus Xavis. Ba... Ez dakit hau mugitzeko, upel hau mugitzeko berdina egin behar dudan, edo beste gurrua badagon, garabioa dagon. Beti objektu batek ematen dio, counter-izagatik egiten du objektu bat, bai. Hori da. Counter-Strike topera nabilnik. Mid-ether, empty. Nola empty? Vale. Xa, bebe. Ixa da bat, lehenengo egin dudana, beste da bebe.
Ya tu llave. Bueno, pero jo. Counter Striken ni topera beti. Eta Counter Striken gehiago. Zer mukia. 86, ez da makala ez dare robo. Ekaitza 1000 esker hemendik pasatzeratik. 1000 esker. Zaindu. Eta tope karkarrekin. Pentsatzen no baino gehiago kendu didate. Bale, gelditzen zeana da BBB hori, eta berriro ere etxaiak agertuko zaizkit, ezta? Baina ez zaita jola. Ze erabiliko ditu Ziklone, Laser Spin, eta hemen un poquito de nada. Sua. Rocket Topanchi. Hemen igual. Orain erabiliko dudana da... Kure beam hori da egin edo dana. Ez, hori ez... Bueno, txongo dugu ordon. Zine detena da... Aura beam hori da. Aura beam. Igual gehiago, rekuperatzen du beste baino. Ez dago gaizki. Hori bai robo MP gabe gelitzen ari zut. Ez dago bat ere gaizki, Lukarekin baino gehiago gustatzen zait. Bale, hori zen beste. Ni ari nintzen probatzen bi ezberdin erabiltzera. Ze poliki dijoazten. Kablearekin azkarra gokuten dira. Baina wifi-rekin... Venga, chiquito. Berriro borroka. Nahita egiten ari naiz, hola maia zidatzen dut. Ez da gaizki, toma Counter! Etxera... 87 ondo, eta azkena, Kronok... Ez erregin aurretik akatuak.
Hori bai orain, oroitu behar dut robo, eter pixkat ematea. Ezin dut gorde ez da, hemen. Gordetza gustatuko litzeak ez, gero komediak etorriko dira. Espero dut bosen bat baldin badago. Hau zen? Itzultzeko? Bueltan itzultzekoa zen? Hau ere ireki da, ez? Hau... Aha. Vale. Pokonen berdi, entrantze ez esteko puzlea jarri, baina beto horre egite hori da. Bai, puzlea pasatu jakintxu sentitzeko, et baino gero nahi eta borroka egin esperientzia igotzeko. Hauen kontra berriz. Rocket ororu. Ostra, kritikoa. Onpioa da. Beste aldera, Ez dakit zerbait ahaztu dudan alde horretan. Oh, yes! Mira, hemen dozte. Azidoak. Azid eta alkaline, haize ona. Chemically fused with other members. Es fuse, eso beda zuzenean erasotzea, orduan. Bai, Marle... Hau parrekizak. Eskerrik asko. Eskerrik asko pasatziarren eta hon egin. One shelter, skelter. Open hatch. Izango da hangoa, ez? Hango hatch. Starsky hatch. Up, down. Jartzezu, oraindik downago joan gartezke. Down, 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 down. Down gehiago, edo kanzelera. Non dago kanzel? Eskilarak agertu dira. Non? Where? Oian? Hau ezin dut pasa, ez da? Ez ezin dut pasa. Down, oraindik gehiago. Non agertu dira? Irekitako kutsaren azpian, bale. Beiratuko, hemen ezin dut pasa. Kontik ez duzan laserrak ezin dire pasa.
orduan. Andala osa. Herrik asko, estainu. Baixo berriz doble zaleok. Zelda Tok. The Other Trekking King. Jokatzen nintzen, jada joko azken txampana, hemen naiz berriz xaladismoarekin gozatzeko asmoz. Tears of the Kingdom, izango da. Tears of the Kingdom. Ta, disfrutatzen Zeldarekin. Poesia egiten jarraitzen duzu Zeldarekin. Dieded. Hemen badago bitxo bat. Amaika, Disfrutan entzio, poema gutxi baina jokoakin gozatzen. Ondo. Azido gehiago. Nik ez dut bat bera ere jolastu. Ez lehenengoa... Ai, hori ez nun hori jo nahi. Zer bestela, juntatzen badire... Estanda egiten dute. Orain bai. Aurrerago, akaso. Jolastuko ditut. Ni oraindik Zelda batzuk baditut jokatzeke. Jostatzeke. Alde bateri Majora's Mask egunean pasa, eta bestetik Wiikoa, nola zen Wiikoa? Nintendo Wiian agertu zena. Ostika bat eman dio, bai ez da erabili beharrean. Wind Walker ez, hori jolastuta daukat. Skyward Sword. Skyward Sword hori da. One Hammer Arm. Robotarentzako ez da. Tin Arm versus Hammer Arm. It's hammer time. Atzetik ere pasanik, que guai. Tin, tin, tin. Bat desagertuko da, ezta? Laserretako bat desagertuko da. Lauak. Link Crossbow Training, ba hori izan leike ez. Defense lasers are off. Aha. Majora's Mask hasi nintzen jokatzen, baina kamera desesperatu ninduen. Nintendo 64ean. Estanda. Nik horrekin arazo gutxi daukat. Egia esan. Hirurogeita lauan. Nik horrekin arazo gutxi oso ohitua nagolako, Zergatik entziot bat bakarrik horri. Ai, naztu naiz. Pentsatzen berdeari eman behar niola. Jesus. Beno, ne 64ean... Onda. Nire 64 joven kamera nahiko egoki eduditzen zait. Nik atxe egin du, gainera Z jasakatzen baduzu kamera zentratzen da, eta hola, orduan, bueno. Baina tira, ohitua baldin bazaude joystick batekin mugitzera, ba, kaso... desesperatzen zaitu. Takit. Automatiko izateko nik asko atxe egin dut. Titan Best.
Karate G, Titan Best, ostra 58. Igual beste entzako da, ez? Pero 58 egotzen bada nahiago dut bera jantztea. Mendi jetxi nahike baita ere, Bera, baina bueno, hau laser guztiak enduta dago, Plasma Gun. Hau izango da bestarentzako. Doorlock System Zabi. Operational. Enter password. Xabi. Hemen sartu behar nun kodea. Ixa ABI, eskerrik asko estaino. Ba hortzegoan. Gordeko dut. Bada edo ez bada. Ya tu Xavi. Zer egin dugu, ez genuen bote dikutu behar. Cancel burdinezko eta irekitzeko da? Bai. Security system has gone haywire. Escape immediately. ¿Ya? ¿Seguro? No. Sí, hombre. Hurry now. Muiri. Ondo dago. ¿Sí? El emergencia elevator shoot off. Auskalo denbora daukadan, Tiri. Monstruk 6. Nire lagunak. Kaixo. 6 era. Defective. Barkatu. Laguna ginen. Horia delako. Gaizki funtzionatzen ari naiz? Bai. Horia delako arrazismoa. Etzera, horrela maite zaitu. Gure misioa. Hori zen egin behar nuena, suntxitua izan behar dut. Gaina 74, Ez, let's go! Ez ditate usten. Hei. Nahikoa da. Ez. Hautsiko dute. Mesedez. Gu salbatzen ari gaitu. Gura nahia.
Bai, gaina besoak atzean. Robo! Hau lapurreta. Orain gure aurka? R. Bai. Marle, please. Erdikoari, bai, atzeko erdikoari, bai, hori egin behar nun gaizki egin dut. Ostra. Voleibola. Hiru, lau. Zeure buruari, bai, arrazoi duzu estaino. Gaizki hautatu dut. Hola, batzuk hautatzen ditudan momentuan, hautatu behar dut gutxien parpadeatzen duena. Hori da gaizki egin dudana, eta bi bakarrik harrapatu ditut. Gero konturatu naiz eskerrik asko. Salbatu dugu. Nola zoaz, Marle. Marle! Era mamar da, robot hori. Animo. Sendan azakezu. Bueno, erreparatu. Zeratuko gara. Mundu guztia laguntzen. Zer egingo duzu? Ez diegu robotei galdetzen. Zer nahi duzu izan? Zer amesten dute robotek? Egunon? Zurekin jugo naiz. Barkatu? Mira, robo. Aurrera, ez dakizuten nora zaten. Bira. Mira denek nola iteuten dantza. Eta honek eramango gaitu. Non gaude? Zer da hori? Norbait lo.
HMP Restored. Gorre dut hemen. Kronoa triggereatu dut. Hemen zer dago, baina ezin da. Honi hitz egingo diot. Hello, my friend. Old man. Erabiltzaile gehiago. Non gaude? Denboraren amaiera. Nongoak zerate. Guardia Kingdom. Eta hau 2000-2000-tik. Osa, 2000-200-dik. Lau pertsona edo gehiago, conservation of the interval eta they will turn up. Ona datozela. Osa, launaka sartzen badira, ona datoz. Bai, matematikoki oso zehatza. Jende gehiagi dator hemendik. Pertsona bat hemen gelitu behar du. Bakarrik? Aupa Ibaioz, kaixo, Atxaldeon, o Gabon. Hiru baino gehiago inoiz. Lehengo bat gelitu behar du. Nor geldituko da lehenengo? Pasatu? Ez. Hasi besterik ez dugu egin. Zein utziko dugu hemen? Robo eta Lukarekin, biekin... Marlek kentzen du pilo bat, eta orain defentsa du handia baita ere, Robok ere defentsa handia du. Luka bera bakarrik ez du askorik kentzen. Igual orain goz Robo eramango dut. Eta... Igual orain goz Robo eramango dut. Eta ez dela, bueno, itzuliko gara taldetuko dut. E-button to switch party members. Hene bihotzeko Luka. Lasai, ez da gorrotu dudanik. Saiatuko naiz gainera mailaz denak igotzen. Diferente eraz. Beware the gate which leads from that bucket. Zein, hau. Honekin kontuz edukitzeko. Eta hemen, nora nijoa? Inora. Eta hemendik, inora. Ez ezazu patu hauka, Luka. Ei, esan. Ez du lan nahi horruntza jutea. Eta noak itzein den zein. Ez dut ulertu zer egin behar dudan. Take a peek inside the room behind me. Vale. Orain bai utzi da zula. Ze ostra da... hau leno ikusi dut. Hasieran. Zeri begira nagoen? Espekio. Master of War. Budaren maixua. Strong edo weak. Strong. If you are weak, I look weak.
You're strong of will. Will Smith. Horregatik utzi gaituzte. Izen polita Espekio. Oi. Vale. Vale, Lightning, Fire, Water and Shadow. Shadow izango da airea ez jartzeko, bueno, ez Lightning ere ez dute jarri bai. Ni naiz Lightning, oso ondo. Water. Ez zaude bizirik. You can inflict shadow, zure laserrak. Dena hortan oinarritu dago, eta hau egia borobila da, bizitzan ere bai dena hontan oinarritu dago. A ber, pentsatu Magic eta hasi bueltaka zera horratzen norabidean 3 aldiz. Eta 3garrena orain dator. Ze, 3. Very good! Magiko. Bai, une oro pentsatzen ari nintzen Magic. Egia esan Magic the Gathering ari nintzen pentsatzen. Baina uste dut funtzionatu dela. Bai, Magic the Gathering ari nintzen pentsatzen. Extra jarri dut. Ojo Magic. Marley learns to use Magic. Noski, baietz. All right. Eta, ze, Magic non dago? Tech, Lightning. Hola, zuzenean. Suprima, kendu dit pilo bat. Honek ezin du. Menudo robo guztiz. Ice. Ya ze guai erasoaren animazio. Borroka baina brometan, segurazki. Ez dut uste irabazi dezakedan. Oso ondo dago, bai. Egia esan bikain dago den animatu eta dena. Ez dut ezer gastatuko. I win! Marle ekarri, ez dugu zer esan gudera maixoa dela esan duenean, bai. Ei! Marle, atoz. Yes. Noski behar zaitu dela. Sua. Magi. Eta vuelta eta ezer eman gabe, No, thank you. Ibai Erraztezu itzulpenen kataloga sarbia izan dut, zitalko prestatzen ari zaidan Zitalzio Master Raceren eskutik. Badakizu zer? Ei zer.
Ez noa gure lagunarekin, bueno, ez do jolik. Eta zein da nere era? Protodome, ez. Hau da, Medina Village. Bai, hori izango ditzake. Eta bestea da, Mystic Mountain. No, oraindik ez, bino gustatuko litzaidake. Bai, Zitalkok ordenagailu bat egiten ari dio Tasio Zuduperi. Manjaro jarri dio. Signaiz oso gomendagarria, Hollow Knighten ostean itzuli ditudanetan gogokoena. Out of the Closet, bai. Ze, arazorik armairudik ateratzen garenekin? Homofobia. Noski. Mystiken lehengoak eta galdu zuten eskerrik asko. Mystic normalen gizakekin ez dira moldatzen. Forgive and forget, bai. Lan bikaina. Bale, hortik itzuli naiteke baita ere. Ez ditu zuzenako zerbait irakurren arte ultrapotente izango da. Xumea baina sendoa. Zondo. Baina Medina Village After noski, After. Ni bizi naiz mila before, ez? Namektarrak, bai. Pilaf ez. Bai, namektarrak. O pilafen antzekoa baita ere izan daiteke. Edo dende bezala, nahiko namekiarrak dira. Ez dakiz daukaten pilafen antza gehiago? Edo namekiarren antza gehiago. Medina Eskuare. Medina non dago? Zer da besti arraro hori? Bai, dende beti jator. Abira, lengo heroia. Hitze ingo diegu. Hello. Sir Magus. Begira, orain ulertzen ari gara, orduan Magusek irabazi zuen eta esan diote Labos berpiztuko dutela. Magusek sortzen du Labos. Labos da mundua suntsituko duena 2000 urtean. Hori pezerako negiko gaizkiozteitan zegoela, ez da? Gozatu. Saudi Arabian, Bai, denek antzekoa esaten dute. Vale. Bueno, hemengo jendearen folklorea. Medina Saudi Arabiko hiri bat da. Bai? Eta Maltakoa? Mesedez. Serio? Malta Medina dago, Malta. Vale. Medina. Ze bertan egon naizelako. Dala pentsatzen da.
bikoitza eman dio. Dualtek antipoda. Ez dakit gaizki egin dudan. Ostra! Garestitxo. Doble malta. Garagardoa ez dago gaizki. Medina in eta segituan Medina out, ze prezioak izango dira. Ez dut borrokatu nahi. Vale. Ez duen borrokatu arren kontra ez dara. Elder House. Ozi. Ozi, 8. Entzitun dena suntxitu. Zerbait dago mai gainean. Monstro bat dago, mendian magia bakarrik suntzitzen du, edo min ematen dio. Vale. Magic Tab. Horrek zer emango dit, magia hobetzeko aukera, ez? Residentzia da lehengo gondu naizen tokia. Hau izango da koba. Ez dut sartu. Ben, musika aldatzen da, baina ez goaz inora. Eta hau zer da? Forest Ruins. ADC izango da, After Destruction. Mideter bat. Triangelu gutxoa, da piramidea. Hemen kripto txamponak eta saltzen dituzte. Piramidean. Dirudi ez erregin dezakedanik. Beste bera, a ber. Hemen bai. Hekran Cave, eta hau zer da Melchior's Hut. Melchior zein zen? Melchor zein zen? Venga, bat erosiko dizut. Red Katana. Magia gehi eta botere gehiago gainera. Robin Bow badaukat, Plasmagan, ostra, Juan Magan. Hau beharrezkoa. Hammer Arm badaukat, Titan Best badaukat. Baina hauentzako ere izango litzateke, benga bi. Mythonic zen bada 200, ez dut 200 behar oraindikan. Baina gin tonikak bai. 96, bai, zergatik ez, 96 gut. Eta Shelter, Shelter ere batzuk hartuko ditut, bazpa. Gehiegi. Nahikoa. Red Katana merezi du 3 puntotarako ez esango nukenik. Gaizki asistituko balitz, ez genuke horrelakori behar. Ez nago ados, ze edo zer gauza izan daiteke arma bat.
Osa, ez da beharrarekin ez nago, ados nago, osa, beharrik ez dagoela, baina edo zer gauz izan daiteke. Baina beti eduki behar dira, ez beti. Limoiakin. Antonio! Honi ze jarri diogu. Titan Best. Ya lo best. Honi ere Titan Best hone badauka, eta ze gehi erosi diot, ez errez honi. Baina honi bai, Airgun beharrean plasma, ez dagoela gaizki. Airsofteko batekin ez dugu ezer egingo. Eta Maiden Suite ere ez dugu behar Titan Best. Eta beste guztia saldu? Ez dut diruri behar oraintxe bertan. Oso ondo. Eta behan zer dago? Liburuak. Idazteko makina bat eta irrati bat. Hemen ez dirudi zer dagoenik. Bazpa. G-Crankei bera. Hor dagoen monstruaren aurka borrokatzera. Mysticsen etxaiegi eriotza. Bizitza gutxi daukate. Ja ze txulo, ez dago musikarik, ojo. Ambientekoa. Bino musika ez dago, eter bat. Ojo, boltsa. Marle mesedez. Marle mesedez. Zute indarra handirik gaur, MP kendu. Hau magia gehiago kenduko dira igual. Ala dirudi. Eta betirako gelditu zaitola. Ikusi ezin duela. Edo... Naiz bustitzen. Eta realista. Beste botilla bat. Tempurita. Bai, pixka bat gehiago. Honek ere, pikin bat gehiago. Sua. Luka maia zigo da. Nortik jetxi nahike. Mideter bat.
musikota. El tempuras. Ez dakit horrek egingo dien. Eta gutxi, Honek kontatuko du magia bezala, sua delako edo ez. Esango nuke baietz, ezta? Elemental bezala edo. Ei. Beste eter bat, ondo dago, magiaz betetzeko. Zire maitzen. Rolipoli. Bati bakarrik eman dio. Bazpa normal juko jot. A ver. Bai, hauei normal joda daiteke. Mythonic. Hauei ere segurazki normal jotzeko aukera dago. Batuko du slashes, cyclone. Urbildu gehiago, urbildu gehiago. Bakarrak kendu dio? Hala, bazpa. Hau ere magiarekin, Bueno, Krono flipatzen nahi da. Zenbat bizitza daukate. Venga, todos. Qué pena. Antípodas. Ba, pena bat. Pena da. Batzuien beste hain gutxi. Hain guksi. Agacho. Look a Mercedes. Look at me. Eta hori zenbat kentzen dien? Octoblush. Haueko ere nahikoa igual,
Lukalen, nire Luka maitearen, zu jortitzaileak hainbat zego ditzazke lerro zuzenean. Esango nuke baietz. Bere tiroak eta kronoen slashak esango nuke baietz. Mysterious Energy. Vale, pero Mysterious... Very Mysterious. Mendik, ona... utzi dut zerbait horratzean. Zerbait atzean utzi dut. Hemen, itzuliko naiz? Ba, ez da ez dut uste gehiagik gitarratuko dudanek. Ez dago etxairi gainera. Ba, esango nuke baietz, uste dut bestetan bat baino gehiago diola, binoka da, depende eta non dagoen etxaiekiko. Ez hemen ez dago zer egiterik. Bulma ere atsegin duzu. Bulma originala esan nahi dut. Begira hor agertu diren. Besteari eman baldean. Ez Bulma izatean aurkako mehatxua da. Lehen gauza egiten dut hor bati aurpegian tiro egitea da. Arrazoi. Magic Scarf. Red Ribbon. Magic Gaibi. Galtzen du hit. 13tik 11 baina bukarako abestiarekin bekatu guztia barkatzen zaizkio. Ez du bera kantatzen. Baina bai, bere abestia da, guretzako hasieran agertzen da. Ba, Magic Scarf. Do we want a Magic Scarf? Or do we want hit? We want hit. Hit is good. Ez du berak kantatzen, bueno, pertsona bera da igual. Lo gelditu zara, berriro aspertu zaitutate. Utzi lan egiteari. Ez dakit, igual ahots bera da, Bulmaren ahots bera da, ez dakit. Azkenean bera agertzen da pantailan, haupa tijera, bera agertzen da pantailan hasieratik, eta ez dakit, igual pertsona bera da, denontzako da Bulma, denontzako da.
esan nahi dut. Lorean ez da Bulma kantatzen duena. Death to the Mystic Enemies. Mystics. Hortatxo. Hekran. Maika. Eunda 42, ostra, horrek entzen du, Dutxara eta faltzera, ondo dutxatu eta honegin. Museo handi bat ate zuri ere. Honegin eta 1000 eskerremendi pasatzagatik. Try an attack. Ez du nahi. Antipoda hau probatu nahi nuke. A ver. Ez, antipodak uste dut erasotze duela bat baino gehiago hori. Sua. Ahora Will. Berriro. Krono jaso ditu, bat baino gehiago. Violentzia. Munda 50. Bueno, hori egite duzun bitartean, ni rekuperatu egingo naiz. Eter Marleri igual lehenengoa. Eta bigarrena Krono berak hartzea. Hortik baldin mazara Tasio, hau da ideia, begiratzea zer egiten duten eta jutea aldatzen. Ez eraso buru gabe. Horra adibidez, ez dakit zer egiten ari den. Ai, kakazarra. Hor kontra egingo dit. Bueno, bakoitza beri. Kentzen du, Igual geroz eta gehiago kentzen du.
Ba, eraso ikaragarria. Ba, ez dakit orain gehiago kentzen didan, edo hori duitu zait. Dragon Ballek ez dute zertarako balio, honekin alderatuta. Water Wave. Osta, 50 denei, Listo. Marle maia zigo da, oso ondo. Ze? Hau ere, magusek zergatik ez zitu nakatu zerak, gizakiak negarrez. Ai, zuek izango zinate. Magusek labos sortuzun eta suntxituzun planeta. Historia aldatu dezakegu erdi arora itzultzen bagara. Akaso. Oraingoz. Jump in. Yes, why not? Be water, my friend. Vortex? Hau horrera itzultzeko da, ez? Behin, noiz nago? Lukaren etxea. Hau da Akira Toriyaman jokoa. Bueno, da Akira Toriyaman marraztutako pertsonaiekin egindako jokoa. Nire uste dut berak ez da, bera diseinuan bakarrik parte hartu dula esango nuke. Aro berdina beste leku batetan. Bale. Osea, lehen honegon... Bale, eske pentsatzen nintzen. Aro berdinan nago, ezta? Osea, 1000 AD. Uste dut hori zela... Nere aroa. Luka eta Taban... Beraien... Jokoetan murgilua da. Dira after desayuno. Bale, after hours. Oso ondo, ulertua. Orduan, beste gabe gure arora itzuli gara, eta orain itzuli behar dugu, orain jo nahi dugu erdi arora. Katedrala ez dago ja. Suntxitu dute. Hau konpondu dute. Claro, beste alde hori da. Vale. Hori izan nire arte ez naiz gogoratu. Bueno. Bai, beno. Joko bera da. Hemendik zer dagon. Porrein. Hemen igual gure lagun igela dago. Mayors Manor, a ber, alkatea. Alcatel. Ha! Hau da, alkatea orduan. Baina beratxa da ez dakila diruarekin zer egin.
No thank you. Ze pena. Aita gorrotu dute. Hainbeste diru. Eta hor txikia. Noski baietz. Eta, Mysterious Energy. Hori zerbaitetarako izango da ba. Eta hemengo altxorkatxa. Shelter. Snail Stop. Monstro batzuk, gizaki batzuekin bizi dira, pianoa jotzen duena bezala. Fiona izeneko bat hiltzen, zera Josus esango dut, basoa salbatzearren, berisat, berisat. Jerky, zer da jerky? Ez duen jerkirik nahi. Jerkin lortzen duzun jerky hori bada, ez dut ezer jakin nahi. Gure laguna da? Piano Man. Playa Sad One, yo. Tokala, yo. Zerbait. Hori ez daukela lehortu hori? Ez dakit. Eta horrek merezi du zerbaitetarako. Urde ezpikoan antzekoa ez zait izen etortzen. Cecina. Hemen mugitu nahike. Ba, ez dakit, eta nik zertako behar dut hori. Go to the festival. Gran went to the 1000 anniversary in Truz. Oso, no. Handi gatoz gure bai, han izautu ginen. Han izautu genuen elkar barkatu. Elkar denda. One way ticket? No. Venga. Guazen, yes. Egun hona izan, ea nora eramaten gaituen. Osa, un alboz jungo da. Euskal Herritik kanpora itxasontzi baten. Oso ondo. Hemen dena bisitatu dut berriro. No. For beginners. Toniko bat. Hor gorde daiteke partida. Kuriosoa. Bai, badakit. Horien inguruan. No. Hasi berrientzat. Oso, no. Bale, eta orain nora jo beharra daukat. Non zegoen hemen goian zegoen, ez? Honek salatu nindun. Eta hain era erdiarora joteko gai geran.
Ni jendean etxeetan aurkitutako diru hartzen badu gaizki behiratzen haute, ezta? Ez? Zergatik? Bale, orduan, Trus Canyon 600 AD, hori izango da... Hau zen, Medina Village. Osea, urte berean bino mistikoen aldean, eta hau, Jesus izango gizakien aldean. Eta hau izango da, erdiaroa izango da. Hore beldurra ematen du, Before Cataclysm. Hau izango da igual. Yes. Dena den, ja behatziak eta 10. Hemen egona naiz. Vale. After desayuno eta before comida. Vale, bino mendik da, ez? Edo ez dakit. Ez daukat magiarik, Enaiz sendatu. Ez dugu txoruan egingo, por si los acasos. Dinosauroen garaia da erdiaroa? Middle Age esan du. The hero appears. Venga, guazen. Mystic Mountain. Before Cataclysm. Ai ama. Lehen ez dakitzen man mila before comida ikusi dut, hori da dinosauroen garaia, hau da. Berserker bat. Ez da hauentzat. Bera dinosauriu. Ogeitama bitxo. Ai. Bueno. Eskubirago egin barrun. Zer da Griffith? Ikustu normal erasota nahikoa dela, Runner. Nola ziren hauek? Edo nor da? What? Horn, adar bat eman didate. Bia, bueltaka hauek. Hauen laguna dire, ez? Ez dirudi. Kiwala. Antipodak. A ver, antipodak zer diren? Ba, hori zen. Mira, Kunterra ze hona den, Berserkerren antagonista. Ez dut ikusi, ez dut irakurri. Hori ez da amaitu, ez?
tipo da... Txo, 400 piko. Idazlearen bizitza bai, ja. Eta norbait jarraituko du, edo norbait jarraituko du egiten, edo norbaiteri eman dio jarraitzearen baimena, o... Ai, eskubikoari eman behar nion. Baiten dut, baina ez dakit. Jesus, bulin... Bueno, punterrana beste maila batera dago, beste kategoria da. Ez dago bat ere gaizki hauen. Bukaeran bat pentsatuta zeukan, ze bestela dena ondatu dezake berriak, ezta? Haupa Zitalker. Ez nahi zale amorratu ere, 87ko marrazkiak ikusi dituen. Eta 23. Bueno, hemendik atera naiz, hau zer da? Ni esango nuke 9:30 ordu ona dela amaitzeko. Inork zuzenekoa ireki behar du, ireki nahi du. Bira tipiak. Ze klasiko, Yoka Hut. Bai, bino laguna gara. Pretty Red Stone, Chief Haas. Zergatik hitz egin dute horrela? Ze klasikoa, Dena infinitiboan. Ergelak izango balira bezala. Yoka Hut. Yoga. Ez guez gara reptites, lasai. Hard to beat. Ei, ze ona. Tarzan estiloa. Hona igoneik, Igual azpitik. Yoka Hut. Thunder ez du nol dinosur. Horein badakigu. Petal Fan Horn. Petal Fan Horn and Feather. Petal Fan Horn and Feather. Vale. Many things for trade, baina ez digute tradeatuko ezerrez. Bai. Myth Tonic eta Geal. Hemen gauza gutxi. Normala den bezala. Chief's Hut. Ez dut lortzen Elden Ring ondo joate. Desinstalatu eta SSD-an instalatu dut badezpada eta ez da ere. Behiratu monitorean, haber ze konsumitzen duen gehien. Hemen ez dago inor. Nik uste dut zonalde berria denez, hemen utziko dudala, da pixkat el oeste, Meeting Site. Hemen utziko dudala, gorde, eta ultra PC bat montatu beharko dizu. Eta prehistorik. Eta hemen utziko dut. Ez dakit inork zera nahi duen. Bazpa. Bueno, ez.
norbaitek edo inork zuzeneko ingo du, edo zuzeneko batean dago, nik ez daukat inor, dirudienez, hementxe, bueltaka, CCPU eta grafika daukazu. Utziko digu norbaiteri erantzuten. CPU eta grafikaren inguruan. Oen fijatu naiz Eider Ring jartzen duela eta ez Elder Ring. Bestela idatzi Mastodon Telegram bidez. Igual hori da, ez? Grafikoki beraino jarri dena Eider Ring. Eider Ring. Ai, ama. Intel Core i5 RTX 2060. Arazo ez da performantzea. Windowsen ondo dijo alako. Igual izango da... Karga pantailetan batzutan izozten dela. Osea, joko ondo dijoa, bino batzutan izozten da. Adabakiren bat edo. Ze sistemara gilera biltzeuz orain, norbait? Ze... Igual... Linux Mint. Ubuntu bertsioa edo Debian bertsioa. It's a feature. Emaiozu esk pantalla kargetan. Hori da pixkat esoterikoa, zitalko? Sakatu WASD eta xaguaren ezkerreko botoia Alt-F4 txatazkarra jutu, a ber? Eta esaz kafetxo bat hartzera, hori da. Nahi gertatu zitzaidan behin, zitalko jolasu duzun joko batean, lehenengo antzinaroko Dark Soulsen, nola zen, Blade, The Edge of Darkness, hortan, segunta... Osa, jolasten baduzu gaur egungo ordenagailutan, batzutan, badaude shader batzuk edo ez dakiz erdien, ez ditula ondo kargatzen, Blade hortan. Eta neri behintzat, juten zitzaidan pikutara ordenagailua, shader hori ikusten banuen kargatzen bazun. Eta zen, Amazonasen lehenengo etxaiaren atera sartzen zeranean, dago, uste dut shader badela, dago argi efektu bat. Justo golemaren barrura sartu aurretik. Orduan zu sartzen zera, kargatzen du shader hori, uste du shaderra dela, edo efektu hori, eta juten zitzaidan pikutara nire ordenagailuarekin. Baina sartzen banintz atzeruntz, hau da, shader hori begiratu gabe sartzen nintzen atzeraka oinez, kargatzen zidan ondo. Jokoa, eta posible nuen jokoa jarraitu eta golemaren aurka borrokatu. Oso esoterikoa baita ere, bino egitan. Ez nuen ulertzen zergatik zen, eta pentsatu nuen joda, efektu hau egiten baldin badu, ordun blokeatzen da, atzeraka sartu eta tope. Belainoarekin ere arazoa zeukan, etzela belaino ikusten ez, dena ikusten dela garbi. Hori gertatzen zitzaidan, elurretako pantai batzutan ezin zen jolastu, zuzenean ezin zen jolastu. Hanbotoko marirekin egin behar da, hori da, sartu hartzera atzeruntz eta eguzki lore batekin eskutan,
eskape sakatzen teklatu batean, ez zen ezer ikusten, bale. Neri kontrako gertatu zitzaidan, Heretic 2 jokoan, Heretic 2 jokoa jolastu nun Linuxen, jolastu nun Ubuntu batean, duela gutxi, duela pare bat urte olako zerbait, ez dakit Proton deberekin, ez dakit zerrekin, Play on Linuxek, Wineekin, igual Wineekin. Pasatu ez, ni bai oso errexein zitzaidan. H-testura geizteko daude zertan, Bladen. Heretic hortan, segon pantalla bat esan nula, pantalla honek dauka diseño nahiko kaskarra, dauzka, nola esaten da, da erdi laberinto moduko bat, bino oso errex antzematen da nontzauden eta hori. Da haingira moduko bat. Eta gero fijatu nintzen gameplay batean, zera belaino efektu bat zegola eta horrek zentzu ematen ziola pantailari eta nik belaino gabe jolastu nun. Baina, bueno, peintzat ondo jolasten zen, performance aldetik eta guzti hori oso ondo jolastu nun. Bladen HD testura daude, bale. Heretic azkenean da tiro joko bat, ni pentsatzen izango zela Diablo antzeko bat olako zerbait, bino FPS bat da. Osea, bueno, FPS ez da hirugarren pertsonan uste dela. Pues hori, hirugarren pertsonako tiro joko bat da. Dena tiroka, botere pilo bat. FPS baino hirugarren pertsona hori, bai. 3PS. Third person shooter. TPS. Baitzen ez espatekin burrukan. Igual espata dago, enaiz oroitzen. Da pixkat, Jedi Knighten aurrekoa, ez? Olako zer, gainera Quake motorra da baita ere, eta antzematen zaio geometrian eta oso Jedi Knight dela. Star Warseko Jedi Knight. Oso txenteroa, bai. Ba. Horixe, oso gogotxu, kronorekin, gauza da, afaldu ondoren gauzatxo batzukin barritu dela, eta denboraz pixkat larri. Patuekaz irakurri dut. Ze imaginatu da. Switch bian aterako dute. Switch bian ze aterako dute. Heretic? Switch bia aterako dutela, bale. Baina hori ofiziala da? Ofiziala da? A ver, Switch B. Switch B online en Amazon. A ver. Fecha de lanzamiento. Podría ser menos potente de lo esperado. Hori da, ofiziala ez, baina uste dut 2024ko ateko dutela. Baitan Switch izango da. Baiti. Baitan Switch. Vale. Hain nintzen behira ber notiziren bat, edo bino ez dagoela. Vale. Horixe, nik bihar ezingo zuzenekoa egin, PS4 potentzia gutxi gora bera, eta DLSS-arekin. Vale. Donostiala San Sebastianekin, oso ondo. Donostialdea San Sebastianekin. Asteazkenean ez dakit, igual gau partera, ordutxo pare bat edo, igual bazkaldu ondoren, ordutxo pare bat, krono, saiatuko naiz egiten, eta bestela osteguna gelditzen zait. Ostiralan ezingo dut. Joko hau zerrendan neukan bai. Bai. Joko hau izan ere zerrendan zer gelditzen zait. Zerrenda jarrikote. Krono, hemen dago, 26 ordu jartzen du, auskalo. Demon Crest,
dela gargola batekin, ustut ez dela oso zaila hau. Jagane oso zaila da, tipo kontra hola, bino ez da tiroka uste dut, naiz oroitzen. Tipo zibor ninja batekin, hau oso zaila da. Terranigma, hau uste dut, hau begiratu genuen, ez? Hau Zelda antzekoa da, naiz oroitzen. Donkey Kong Country, Secret of Mana dela pixkat honen antzekoa, bino akzio jokoa da, osea ez da txandaka edo hemengo txanda mugitua, baizik eta zuzenean joka, uste dut. Eta Earthbound dela JRPG bat txandaka klasikoagoa, nola baita esateko. Nastu ez baldin naiz. Nere ideia da Super Nintendoko hauei ematea, ea ez dut uste urte amaierako amaituko dudanik gauza bat eta beste, bino guai egongo litzake behintzat hauek amaitu eta urrengo kontsoletara pasatzea. Baina hementxe hauek bakarri dakazkit. Zer? Estimazioa eta guztia egin duzu. Bai, bino estimazioa hartu dut. Uepa. Hemendik. Ai, ama. Leave me alone. Hemendik. Hemen begiratuta eta hori estimazioiek hartu nitu duela 3 urte edo gehiago. Bider bi ordu kopuruetan, pues igual. Normalean egia esan rol jokoa direnak edo RPG jokoa direnak, estrategia jokoak eta hori normalean pasa izan ditut hemen jartzen dituzten ordutan edo gutxiagotan. Plataforma erresak direnak antzeko ordutan baitaren ikustut gutxigo, bino Jagane 2 ordu ez da pentsatu ere. Nik biderla bengo nuke gutxienez seguru. Nahiko antzeko. Baina adibidez kontra ere uste dut 2 edo 3 ordu jartzen zitula eta zenbat tardatu nugu kontra pasatzen. 6 sesio edo horrelako zerbait, 3 ordukoa bakoitzak. Demon Crest uste dut erresa dela eta Donkey Kong Country printzipioz nik uste 6 eta 5 inguruan egon daitezkeela. Krono ez dakitzen bat irauten duen, bino nahiko desente noa. Normalean hauek antzeko izan ohi dira. Baina tira bai. Auskalo. Adibidez, Pokemon Pinball 6, igual jokatu ditut 20 eta ordu edo gehiago eta daramazkit ez dakitzen bat Pokemon ditudan, erdiak edo horrela. Ba hori. Eta Comic Zone ez nun pasatu, hemen dago, gainean Mega Drive-a ondatuta dago, eta zeo zer egin beharko nuke gustatuko litzake irekitzea, eta hori ez dakit zuzeneko batean egin zen, ez dakit zer begiratu Mega Drive-erekin. Portatil batekin oraindik jakingo nuke zenbat voltio mugitzen diren, eta hola, portatil barrutik gutxi gora bera, nora joan behar duten voltioie begiratu nezake esango dut polimetro batekin, pero Mega Drive-a ni idea. Ziurren ordu kopuru bateko zenuko jogo zaio horietan sabestateak erabiliko bazenitu. Bai, baina ez dauka graziarik horrek. Adibidez, Mega Man Isha, 6 bestate gabe, Mega Man Isha 2 eta 3 bai pasan ditun antzeko kopurutan. Pixkat gehiago igual, pero antzeko kopurutan esango nuke. Así que bai pixka gehiago. Baina tira. Eta bueno, erronka data aurtengoa, bino aldatuko dudala datorren urtera. Ze 80 ordu astean ez ditut gastatzeko. Eta listo, galderarik, hau izango litzake dena.
ikusi dituzuenak, eta hau. Orduko pura jartzen dutenez, abestata erabiltze dituztera sumatzen dudala, igual hori da, galderarik, Igual horrela da, eske... Hasieratik pasaban nahi baduzu jokoa, jagane adibidez, 2 ordu izango dire beste 18 ordu, 20 ordu igual, jagane. Así que, azterketan sartuko da, esan dudanaren Super Nintendoko zatia eta Mega Driveko zatia, bestea ez, bestea hurrengo 3 hilabetetarako. Baina Mega Drive eta Super Nintendokoa, bai, 3 hilabetetan sartzen da. Eta ja dena esan dizuet, Hemen... Ekarri... Neri janaria gustatzen zait, Janaria gustatzen zait, batez ere gatzatua. Ez naiz hainbeste gozozalea, jakite arren, norbaitek arazori baldin badu, ikasteko denbora gutxi badauka, edo urdaiazpikoa, adibidez Cecina, ere, bueno, ondo dator nola zen Cecina inglesez? Jerki, eta euskaraz nola da? Hau paluiar. Cecina. Cecilia. Cecina. Cecin. Gatzartu. Erresa. Cecin. Gatzartu. Cecin gatzartu. Cecina. Gatzartu. Listo ba. Inor gabe jarraitzen dugu, ezta? Ez dago oldarraldia egiteko beste inor, beraz, zuzenekoa hemen utziko dut. Mila esker denoi, hemen dipasatzagatik, hemen egotearren bakarrik. Eta hurrengora arte, ea asteazken gauean ratotxo bat, edo bestela ostegunean aldeten. Despertaferro TV. Baina geldituko zera de itxaron. Despertaferro TV, ez daukat pertsona hori. A ber, Despertaferro TV. Hori da katalana, ez? Bintzat, a ber. Despertaferro. El Fierro. Bintzat, jungo naiz bere zerara. Komando Pantumaker. Txoine. DM, please. Volver a Twitch. / Despertaferro TV. El Ferro. Katala. Kargatzen ari da, Ni baina kuriosa zeintzu diren ikusteko. Cecina, okele zegina. Gustatu zait. Jarriko dut /raid Despertaferro eta behintzat, oldarraldia garraxi egingo dut, eta kito, Asterix eta Obelix, ahi dire. Ale ba, gabon denoi, eta eskerrik asko zuei hemen egotagatik ibaioz, eskerrik asko denoi. Oldarraldia, aio. Vaig arribar amb la darrera... Doncs no se'ls ataca mai, els irreductibles gals de Curiossuperbus, tos de Quoniam.
Fixa-t'hi bé, de tots els territoris sotmesos pel Cèsar, la Gàl·lia és la més indisciplinada. De tots els pobles de la Gàl·lia, aquests són els més perillosos. No s'hi pot entrar mai. S'hi senten sorolls de sanguinaris, de monstres abominables, de salvatges